EH Bilduk Batzar Nagusieta dakarkigun proposamen hau, adinekoen egoitzetako egoiliarren eta euren senideen eskaera bat da. Hain justu, egoiliar hauek eta senidek eskatzen dute, zaintza sistema publikoan parte hartzea. Horretarako erabakiguneetan egon nahi dute, eta ez da nahi bat bakarrik eskubidea dute horretarako. Eta hori da guk Aldundiari eskatzen diguna. Senidek eta egoiliarrek esan digute, behin eta berriz eskatu diotela Foru Aldundiari, erabakigune horietan egotea nahi dutela, baina 2 urte pasatu dira eta egingo dutela esaten diote, baina aurrerapenik ez diete ematen. Eta ez gaitu harritzen, zen Foru Aldundiak Batzar Nagusiak emandako mandatu batekin ere beste horren beste egin dute. Orain dela 2 urte onartu genuen, egoiliarrak eta senidek eskubidea zutela kabiaren erabakiunean egoteko. Eta horretarako bidea zabalduko zuela hitz eman zuten Foru Aldundia babesten duten EAJ eta PS alderdiek. 2 urte pasatu dira eta hori ere ez dute egin. Ez diete tokirik bermatu oraindik egoiliar eta senidei kabiako erabakiguneetan. Eta guk esaten dugu, bai, hitz egiten dugu gobernantza kolaboratiboaz, hitz egiten dugu zaintza komunitarioaz, hitz egiten dugu parte hartzeaz. Baina gero, hori egiteko prest dauden eragilei ez diegu atea irekitzen. Zaintzan parte hartzea eskubide demokratikoa da. Hori bermatzeko eskatzen digu Foru Aldundiari.